Egia esan da, tesiarekin hasi nintzela oso modu naturalean, ia nahi gabe, unibertsitatea, bukatu pixkat lehenago, unibertsitatean nengoenean, baina pixkat kontzientzia gutxirekin ez, honendik konturatu gabe, gerora ez, honetaz konturatu nintzen, batean, pentsatu nuen, ostras, zinearen historia ikasi dugu, eta ez digute, ez da emakume baten inguruan hitz egin. Orduan, momentu hori esan dizuen ez nintzen, ez da konturatu izan zen gerora ez, kontzientzia hartuz esan nola izan daiteke hau. Bartzelonara joan nintzen, master bat egitera, eta masterrean klase bat geneukanez, zinearen historia ikuspegi feminista batetik. Orduan, batean Alice Guiren inguruan hitz egin ziguten, eta esan nuen, nola? Zein da emakume hau? Eta hola hasi zenez, pixkanaka, eta kasualidadez, Barainaingo liburutegiari izen aldatu zioten, eta horitzen segun batean paseatzen, Maria Luisa Elio, eta Maria Luisa Elioren aurpegi bat. Zein emakume hau? Orduan bilatu nuen, batean ikusi nuen, zein zen Maria Luisa, idatzi zituen 2 liburuak, egin zuen pelikula, eta batean ez sentitu nuen behar hori ez, konturatu nintzen utxune horretaz, eta hasi nintzen, bilatzen, konturatu naiz ez dakidala asko emakume zinemagiletaz, baina are gutxiago euskal emakume zinemagiletaz. Orduan, bilatzen hasi nintzen, eta konturatu nintzen oso gauza gutxi zeudela. Eta esan, zerbait egin behar du ez, gero ja izan zen zerbait militantea bezala, oazen orduan, noski, nori idatzi honen, Iratxe Fresneda ez, bera zala tope ibiltzen zena ez gai honekin. Orduan, idatzi nion, zuzenean baietz esan ziren, eta biak hasi ginen hor, gero Tania Arriaga gehitu zen ere, eta hola hasi ginen pixka bat, tesiarekin. Erreferentzia moduan hartu genuenez, Iratxe Fresnedak Euskadiko filmategirako idatzi zuen kapitulo batez, justo saiatu zela ez lehenengo mapa hori bilatzen ez esaten zeintzuk izan daitezke ez emakume hau, eta horren harira hasi ginen ez, ikerketa sakontzen. Niri interesatzen zitzaidana zen ikusezintasunetik ikertzea, eta orduan sartu nintzen modu obsesio batean ez, ikusezintasuna bere osotasunean. Gero nire kasuan aplikatu nuena ez tesiari, zinemari eta euskal emakume zinemagi, baina ikusezintasuna ez, zergatik. Orduan, ikusezintasun horri erantzuna emateko, saiatu nintzen, erraminta bat bezala sortzen tesian izan dena isiltasun jarraia. Eta dela isiltasun jarrai bat denboran, ez? Dokiguna iraganean, adibidez, kanonaren bitartez, inpresizio akademikoaren bitartez, hau da, unibertsitatean ez digutenean emakumeen inguruan hitz egiten, edabideetan ez denean hitz egiten, baina baten liburuetan ez direnean agertzen ez, artxibuetan utxunea daudenean emakume hauen inguruan, orduan hor utxune bat sortzen da ez, iraganean. Gero orainean izan daiteke bisibilidade oso murriztu batekin ez, lehen esan duguna sare sozialetan, oraingo edabideetan, irratian, ez denean emakume hauen inguruan hitz egiten. Eta gerora begiratuz ez, etorkizunean izango zen isiltasun hau baita ere, imaginatu dezakegun horretan ez eragina daukana, ez ditugulako erreferenteak ez, aurrerago ez direnez egon, orain ez ditugu topatzen. Orduan izango zen ez, isiltasun jarrai hau dela ikusezintasuna 3 estadio desberdinetan. Tesiak 2 zati dauzka eta lehenengo zatia izan zen artxiboetan bilatzea ez, emakume hauek topatzea eta horrekin saiatzea tabla moduko bat sortzen emakume hauen informazio guztiarekin, izena. Non jaio ziren, ze guretzat ere oso garrantzitsua zen desberdintzea hiri batekoa edo herri txiki batekoa baldin bazen, kostaldekoa edo mendialdekoa, ze gero ikusezintasunari begirare aldaketa handi bat dago, adibidez tesian agertu dien zinemagile gehiena Donostiarra dira. Eta gero zer gehiago, pelikulak. Luze metraiak edo labur metraia dira. Ekoiztetxea, gizona zen ekoiztu zuena edo emakumea, aurrekontua. Eta hau adibidez, tablan nahi genuen aurrekontu bat sartu ez, aurrekontua. Baina konturatu ginen, ezinezkoa izan zela, eta hori jarri genuen ez, ezin izan da aurrekontu bat lortu, zea, zinemagiekin hitz egiten nuen, eta gehienak esaten ziaten.
ez naiz ordaintzen, baina nik ordaindu menez. Orduan hor bai prekaritate sakon bat ikusten zen, gehienetan bakarrik lan egin dutelako. Haiek ekoiztu dituzte haien pelikulak, batzuk ere garaiaren arabera eskola batekin, bitartez, baina gehienetan oso bakarrik sentitzen ziren. Orduan horren oskio asko zailtzen zuen, haien arteko konexioak egotea lan egiteko. Hasieran oso zaila izan zen nola bilatu berezu artxiboetan utxune badagoenean. Orduan bai saiatu nintzen, batez ere buruenekan nahi nun iparraldeko emakume asko topatu ze, bai, Jani Belo dago, baina esaten nuen, beste batzuk egon beharko dira. Iparralden, bilatzen egon nintzen, Baionan, Biarritzen, Euskal Museoan, ez nuen ezerrez topatu Frantziako filmategian ezerrez. Esaten, nola izan daiteke hau ez? Pentsatzen zerbait egongo zela, baina hori oso frustrantea izan zen, ere animatzen du baten bat, ere hor tesi bat dago ez, hori sakontasunean ikertzeko, baina oso zaila izan zen, esan dizuanagatik, ez zegoelako non bilatu. Orduan, alde batetik frustrantea izan zen, baina izen batzuia identifikatuta zeuden, eta orduan, hasi zen, prozesu bat, domino moduan, zerbait oso polita, behin lokalizatzen dituela, idazten nien, posible izan ez gero, beti korreo bat bilatzen, telefono bat, hori ere divertigarria zen, ze batzuk izenaren arabera ere kriston desberdintasuna zegoen. Ze izen oso general bat baldin bazen eukanez, Maite Arrieta bat oso zaila izango zen niretzat topatzea, baina Jolanda Mazkiarenez hor berehala topatzen nuen, berarekin kontaktatu nuen, gehienetan ez beti baietz esan zidaten, oso jator, beti pres hitz egiteko, eta Jolandaren kasuan hitz egiten hasi ginen, eta gertatu izan zen, Jolanda hasi zela emakume zinemagile askoren izenak partekatzen. Artxiboak beharrezkoa dira eta asko zor diegu artxibistei, baina egia da utxuneak egon diren lekuetan ahozko memoria oso garrantzitsua izan da eta emakumeen arteko sarea ezinbestekoa.